Ah, vale. Atxalde onda, noi. Ze mauzeate? Ondo, ze martxa. Hau da, ez dula ez da koronavirusan, hau da, ez dula, uste, haura, pixka nerviosa beste depine hilerako. Ez que, hanbeste denbora, hola, kontaktau gabe zeuekin eta, bueno, gaurkoan zetokatzen da, pintxopote, eta hemen dakauz, gure hiru zukaldariak, zango deu, prest, dakau alde batetikan, gaztetxetikan, etorrizaku, Xabi eta Idurri, etorri zaku izan de, baina geu jungo gea, danon etxieta, ni hemen etxien egon bezala, jungo gea Idurre eta Xabin etxea jungo gea, gero jungo gea Santin etxea, Piperseko Santin etxea, eta gero Amaia Txalapartan etxea jungo gea. Eta, esan behar dizuet, gaine eskeniko digula, segurako arnasa, porque izango da de terraceo, vamos a ir pintxopote de terraceo, ikusiko zue, sorpresa. Bueno, orduan, geixo ilusatu gabetan, bestela, eske, bak eusen nahi ikusten ni, ez tiporta. Baina, orduan, bizkata raru, bizkata mobile, hola. Baina, zera zeate, lehenengo eta behin, zera zeate. Ondo. Vale. Etxe gartzelan, naiz de ondo egon da, esasun morun, leko zoragarri privilegiautan egon, ostia, zeure eskubidik derrigorrez, murriztetzu esen nien, ez dut honek biharretxen da, honek biharretxen da, baina ondo. Bai, askatasuna, azkenian, horin digu, itxi digu, Bai, mugatu. Bai. Bueno, orduan. Neko ningazen da, eta kondio, hemen mutrikon generu, desentik etxen da ben. Bai, hori ba. Claro, eske, ni bak euser, nagoan bizkat izketan, claro, eske raru egozia. Nagoan hola izketan zuei bai, baina eraberdinen bai, gure ikusle da nahi ere, bai, entzule ikusle da nahi, ez? Eta, claro, zeue eta gataben aurrean. Bueno, orduan, ondo zan desun bezala, Santi, pintxopotian ez, prest eukoreu, bakoitzak geure ardautxua, zagardua, o txakolina, o zerbezia, o naidanakua, ez da ba? Bakoitza barakau prest, ez da ba? Ni goxen ebilina hemen hori etxen, eta egarritxak itxoten, hasi que, pentsaten dut, hauzi zabaltzen hasi bina zela, bale? Hombre, akaua, bai ba, tanirekat ardautak eta mentxen neutzako nu, preparatea Arturo txiki bat, beta hon beste bat, venga. Beatu, izango zutek isa, Danira, zerbezi. Venga, zerbezi. Eta idure Xabik, ardau. Benetan, venga, eman gotzao, lehau trau, ondarutara feurtesta, eta hau xera, venga. Ez da txarra ondarutara urtetik. Ez da txarra ez, ez da, holago ikinuk ez da bezan, akau ez da na txarra. Matxe-matxera oso ondarutarrak eta. Bueno, entzun, vamos a empezar la oración. Venga, ai, dale, txakolina. Getariako erregina eta mutrikune baro, ez da ba? Bueno, ordua. Mutrikun gaina esatekoak hau, neutzako, dago, taberna jatetxin txakolina saltzen dugu, politxo baina, preizio eta kalidadetik, getaxako denominazioen, getaxako txakolinan denominazioen, pentsaten dut nitzako, ez da lau baino hobiarik. Atea kontuak, Toma el dato, esaten dana, Bai ba, arrazon tienes. Bai, eta hori ba, Santi izan ere, hauren bihar da, etxekua goraipatu bihar deu ez da bat, gaina honek, gaur egungo egoera honek eta ere bai eman digu hori zenez, hausnarketa horrek eta etxeko ez da ba, egoera danetatikan da txarretatikan, positibua eta behar dan honetatikan, ez? Oreka hori mantentzeko, beti txarrien bali magoz, baina bueno, txarraro, baina gero oneratako ere, oreka hori, ez? Bizitzako oreka hori, horren bila jun behar ganez,
zezamen honekin bigarnar dauak eta afetauta. Horixe, goera, ontatik eratako egoela txarratikak ona, eta hausnarketa horretan adibidez zu zer aipatu nahi dezu, Santi, lehen esan diazuta. Nik, gaz, zoritxarrez, egoera baten gaz, harinero gerua, pasakorala, aldabenak aguanta gora bela, eta pentsaten dut, hau pasatakun, sasoi honin horien guazela. Baina, honeaz gerta asku, kotxik ezin izan dela hartu, ezin izan gazela ebili, eta zorionez, kalte guztin barrun, zorionez, herriko denda txikixai lagundutza guon. Honek egori honek, ni pentsan dut lagundu eitzela, eta nik pentsaten dut hau pasatakun, honek supermerkao handixak eta hor da bizenak, horrek ordaz, eta egizera, merkiari zela, herriko horre txikixa paino, ez? Baina gaur reunin dakau gure bizimorua txik dan gauzaik karuena da astixe. Da gentiai ez dut zarduraik hori astixoi gaztatik kotxe hartu eta ez da inoa jo mandatu getxea 10 euro gordetearen. Laundutzauen herriko Abelei, Manuelei, Sabinai, Panai Berriai, Poteroi, horrei danoi laundutzaun hau pasatakun, ia egixeran. Venga! Topa egin goreu hori dala testala, txintxin beste txiki bat, venga! Hau xera, venga, txiki bat, porque bolako martxa, moskortu beharrekea. Venga, dane! Hostia, asko txik ez du hartu bergero. Bai, hori ixera, arrazon tienes también, te vamos a dar. Bai ba. Baina, ez dakau kotxeik, baina kotxi biko, ai ama, eske ondaro torre gertetze joan, xera, marije, bale, udaletikan, aurrarakat. Kotxi biharko gendu nontxen, zebagizu noa jongo gehan, hain zuzen ere, mendexa jongo gehan, gura ingontan. Bai, hori be bizkaixura, Bizkaixara, bai, Bizkaia maitea. Zikinon bezala. Zela? Nebe, bizkaitxarra nazela, kaminaz biku, kontu hor. Bai, bakizu zer, enegixen nik hori, behatu Venga, bota. Geugean men giputxak, gorren bibixeu, Bai. Mazten bara aurrere. Bale, guazen mendexa, bale? Venga! Mendexa da, ebai, paraje zora harrixa, me encanta. Eta handak hauz, Xabi eta Idurre, eta igotz ez da bitxela noa juntan noan txen, Iezin deu, ja. Iezin deu baspan, bai. Eta, prestatuko digula, gaurko, eura pentsatu daken, pintxo edo, ez da ba? Bai, eta, zeu betuo, zeueke esplika, gainengo deue, eningo deue momentuan, eta zeuek saltzen zera, zenba denbora, ze ingrediente, ora bestia, ni sukaldatzen eta ez nahi batere abila, ni restaurante izazikoikoa ama Pilar, orduan zeuek honena. Nik gatza falta bat eta listo, hori xetxen dute ora. Ama Pilar nagonak. Neuride Pilar data. Ama Pilartxo, bai ba. Aretxen agonenak, bai ba. Atzo bere eguna gainea, todo esto, gure abanak, bale. Bueno, Idurre eta Xabi. A ver, konta bizkat. Zer dakau? Guk egin gole brandada de bakala. Ni pizkat esplikau kuezuet zeimilibien eta elaborazioa Xabik egin gole. Bale? Oso ondo, zora harri. Hasiko gea, biharkoreu, 5 bat kutsara da ulixo, gutxi gora bera, piri bautzi laminautan, eta giritila bat, gero, 250 gramo zebolleta pikauta, 300 gramo bakaiaua ja gezitxuta, eta gero lako gelatina lamina, kolako egizadianak ez dakitxik uste zuen, ja horretik uretan ipinitzen piko de bolakua. Bai, hori bizkat aurra da, zaten dena alta kozina, no? Hori... Erraza da. Dinot hori...
bai, bale, oso ondo. Nata likidua 250 mililitro, hau esango da branda dieko erabiliko leuna. Eta gero behar dugu aparte olixo berde bat. Da ibilik egu, olixua oliba virgen extra eta perejil pixka, datatza. Eta ingoreu dana tritura hau. Eta gero ikusiko zuen, bueno, montajien goreu gero, eta horixe. Oain xabik esplikatuko hori zuen. Vale, olixua botareu, bautixua botako ditugu. Bautixak dantzan azte janean, kipulia. Bautixa dantzan azte janean kipulia? Bai, cebolletia, vamos. Bai. Cebolletia, bizka botata, potxatzen auki, rehogatzen 5 minutu, 5 minutu. Osa, bautixa eta kipulia naztau, Nik horrezte guztet etxen. Bate besti jantxe, jo, Kipulia beti goxuo bezala, Bai. Bueno, goxua kipulo utzen nahi goxua, baina niri guztaren gazta, Kipuli behagatzaz. Cebolletia da, Cebolletia, bai. Bai, cebolletia, vale, bueno, bai. Eta horixe, bueltan neuki. Bueltan neuki. Da, gero izango zen, bakaia botatzia, paso-pasoka jungo da. Oain 5 minutu euki behar da laixen, pixkat. Vale. Eta, esan dezue, brandada de bakalau. Brandada de bakalau, bai. Hori, izenak, hori eukitxa, brandi bizkat eramango dugu, ba? Zelan? Izen horrekin dinot, ba, brandi eramango dola bizkat, igual, ez? Un poco de brandi, la brandada. Estaka bat ere. Pentsatu ez, optizatorrela izena, vale. Nada, entonces. Bueno, abixen bitxartian, trago bat hartukeu. Onena, brandina, pero vino sí, ok. Bai, vino sí. Bueno, vamos a... Santi, dale, txakolina bai. Bete mirdoni. Lehenengo matxua ezta? Bueno, eske, bai ba. Amatxo zurrek hori golpea amidata, bai ba. Bueno, nik eganik beste bizka eta gure ikusle maiteak ere bai, Venga, dale. Erra, Bitxartian, makaio bai. Eso es Santi, oye, bizkaten dut Espainiak eta margotu, pero se me ha ido ya. Bizkate... Para la situación, pijamia kenduta. ¿Me entiendes? Esazule erateko eta nik eran, espana guztitzeko hori da, muturrak hori txeko. Esto está ulertu. Bai ba, eta... Zesan mianoa. Produzioik izazte atzin, komentazte ontsi ze pasatzen. Espanetako jongatzu lardau eraten ja. Bai, produzioik ondo... Da zu produzioi managerra eta asesori, danarak azuzuko ze. Bai. Emotzat, bizka kolori, baina geixe bintxandu bat eta iot kendu, eta hon falta. Bai ba. Izan ere... Zer dala? Berritxu arberitxu bizkatan. Ez daki, ja, nina hastautetxe dana. Beatu. Eta... Mendeixane... Giru ere zoragarriango da, ba, ez? Bueno, gaurkoan, nik inarak esan dit, mareje, bizkat pertsianak eta bajau, tienes mucha luz, y, bueno, pues nada. Baina, gaur, giro arraro, ikusten da, hor, santik ere, jare gapianto, mendixan ere, giro arraro, gero hortxe, terrazan jangoreu, pintxua, bixen bitxartien ordo zutatzen, a fuego lento bizkat ala no? Fuego lento no. Gabi? Zuba jotxuek, bini, bai. Juan, beti ere... Zurixa gatu bihar da. Zurixa gatu behar da? Kolore zurixa auki bihar, ez da hartu bihar koloria. Potxau kolore hori ez da hartu bihar. Ez. Zurixa gatu bihar da. Vale. Bitxartian nakaio ba garbitxutara gabia, garbitxureu. Bai. Da... Argazi, perejian saltzia etxen. Bai, oso ondo. Perejila, bizo, opiten izan desun bezala, ez? Zera zuen, batio barakazu horrela? Batzia. Bai, baraka. Perejila batzako izango ne igual, ala? Ez da batzako ez. Ahor ba. Listo, hasta ahí podemos leer. ¿Qué hay en esa huerta? Hasta ahí.
Vale, oso ondo. Bueno, ordo, barikua, bien. Bueno, nire txardian bakailaua botatzen jugo nahi. Perfecto, oso ondo. Ez deuna Vale. kolore dola guartzia eta. Barikua, kolore hartzen. Eta bakailaua bota da beste 3 minutu olagakeu hau gola zen. Aha, bai, ondo. Bizkatein arte. Vale. Bueno, eta ondo, ez? Horre, igotzen hori biltzeko ere bai, dinote, ez? Bizkate, barazue, kanpo hartetzeko eta... Bai. Ze izan ere umientzat eta... Ba, bueno, niko... Bueno, guan, sorte dun dia umia, porque supermerkaura o farmazira o noazan, aldia jun. Bueno, pasiara, bat. Mirau, horretxetako desiatzen do, supermerkaura, farmazira eta noazan bestia. Banku. Eta mangoa. Ara xejuteko desiatzen da, zonbiak. Baina hon pasiatea juleike. Hon pasiatea juleikela. Bai, guan ja, listo, horrein Bueno, deue. astuntzatez atita, Madre mía. Zua altzauen behar deu berriz. Bai, aha, vale, oso ondo. Importantzia da hori, niri askotan adibidez, askarretxeko obra, nik pekatzen dut askotan beru askarretxeko eta beti opi erre, bueno, eskerrak pixkat erretata gustatzen dutela, baina bueno, ez? Beti erretxezat. En fin, gotxe konfinamiento hontan, makarroi jandetu gari, hori bai, errezen da. Bueno, perejien unituak kolago enviar da, que perejien zantidanak enduko zeu. Aha, bai. Osa, que pereji izan da bizkat hori gustutxo hori temateko, baina gero testurako eta kendu, orduan. Ez? Vale. Neuk, ez? Olixo berde bat gatu behar dazkanian. Olixo berde bat, behatu, oso ondo. Bai, hori da. Orduan, ja, zuri kolori egunen gozako, horrei, ez? Hori azkanian, hiru lautanta botatzeko ara, dekorazio moruan da, ez da beste. Ah, bale, gero, esaten dena, enplatatzekuan, ez? Ipintzeko txukun, ez? Hori. Enplatatzeko, ez da gizula, argazkixa atea, ojan, zein bizun gero, ez? Askotan hori, neri. Hau zen biejan, o argazkixa atea, da, zer, ikutu erez. En fin, vale, soto. Santi, zer, ondo zaz? Ondo, zain. Zaina, aguantaten langozinu ebei denaz, da pentsaren do langozinu jaten hasi binazela. Bueno, ba, zeukatea kontuak, geroko usa, oie, beharko dezu ba, hasira. Ezizu jan ba. Hemen honetan dabe honek, txarra, langozinu buru jati be, txarra dala. Bai, kolesterol, no? Bota. Bueno, hau jan dizkoro eta botako zeu, natia. Nata likidua. Berreta mililitro. Aha. Bai. 5 minutu. Bai. 5 minutu laga mentxe kozinatzen. Bai. Aha. Da gero trituratzea azteik ez, triturau eta otzitzen labia. Bai. Gelatinia, parkatu. Eske, gelatina hori, geruza horrek, ez? Ipinizu geruza... Bai. Altinako geruza. Ondo eskurritxu. Bai. Eta... Bizkate peltzen danean, hau 5 minutu kitsa gero, bizkate peltzen danean, orduntxe bota eta nazta hau, berriz. Da tritura. Vale. Oso ondo, Alta cocina, en directo, ¿qué quieres más? Buen tiempo, egualdi xeharra, giru bedarra, ardaude dun, eske zui ikusti zui eta ondartara gertetzeitz, hau zinda. Baina, bueno, hori zen, bai. Ba, bale, hau lehatzen dago etxen bitxartian, ba, sin más. Bai, bueno, ba... Zose... Zer dakazuela, Bai. Zela otzitzen abiardan denboratxo bat lan aurre hauta dakau, eta resulta finala jain da dakau. Ah, claro. Bai, ba. Orduan, izango Benetan estela, ez? De repente, sartzeuela... Minutu laga hau danak kozinatzen. Bai.
Zutatik atea, laga pixka bat ostutzen, da gelatinia bota. Bai. Eta dane, esango zen dana turmizakin trituratzia. Bai. Eta resultagoa izango zen... Honako hau. Hau izango zen resultagoa. Bai, oso ondo. Egin da bero filmakin tapau behar da, baina behori ikutzen, ez uhartzeko, da ez beltzitzeko. Ez uhartzeko, da ez beltzitzeko, bera... Ez aizetzeko, aizik izartuko esan. Bera brandadia. Bai. Hori da, bakentzen deu, da mindakau. Hori da brandadi esan gore bortuan, no? Hori da brandadia. Hori atxikituko zaio bakaiauari. Ez? Bai, hemen ikusten zuena, ikustek itxikustenan, hemen gatzenan hau triturauta da hotzitxuta, jatu biako zan hola isen. Bale, oso ondo. Hori bisa jango zuek, ez da? Bai, ba. Bale. Nori ziren ba honen plata guen, gero? Bai, hori da. Uxia tostadetan hori da. Bai. Gu bitxarrik iztiok ikakena basue bete. Hauxe, bukatzen deuenean, urakin batea trago hartuaz, venga, a ber, venga. Mari moskorra atrapabizu. Hau, en la vida nik. Madre mía. Aina, bizkat, txistosu ere, bueno, zu. Pertsonia daneta horren behar dela. Egokitxun behar dela eta, pues nada, hamen txegen noin ni. Zeuei behi da. Bale, Xabi, zelari orduan, enplata usu ja? Bai. Ez dakit ikustenan, bai. Claro. Egon gozan ondo ikuspegi... Gainetik, ontsi ego. Horizontala, goiko ikuspegia, goiko bizta, ez? A ber. Ez dut asmatzen kamariakin da. Bai, tranqui, lasai, bai. Ez da raza, Zeure gizonai braeta pari esos grabatzen, idurre? A ver. Rekonduzioen, Bai. Berdia, benetan. Bai. Behatu. Oso ondo. Bai. Bizkate, a ber, holan, geldik gatu lan, a ber, bizkata aurreoen bezala. Aurreo ez da hitza, uste dela arraskaldeo bezala, hola? Arraskia antzagoan, ez, hola. Bueno, bai, hortxe. Oso ondo, hor dakagu. Bakaiaua, brandada saltzarekin, osango dugu, saltzere ez da, ez? Brandada, bakaiauan brandadia, oliso berdiakin. Olixo berdiekin. Bakaiago, brandada mus bezalako testura bat zango dakanakin, eta gero saltza berdea ez da. Olixo berdearekin eta gero perejinarekin ematen dion, horrek ematen dion aire freskoa, ez? Berdea, freskoa. Oso ondo, Oso ondo. Honen merezideu, oan zuen jardinian trago bat hartuaz hori xejan. Perfecto. Bai, a ber, guazen, bizkate... Zuen bizak ikusiko ere bizkat. Klaro, bai. Ani hemen eta pertsianak eta dana bajatuta eta bizkata ize fresko ikusteko dakazuen parajea rata. Eta hortzen? Hartuko dugu? Ike aldezu, Xabi. Ulaleike, behatu hona. Pintxopote terrazeo. A ver. Biztak, a ver. Bueno, ya olana, qué bueno. Bueno. Igotzere juntzaku. Eskapa ura. A ver, jarriko da. Zerrixe edoala. Qué buena. Nik uste zuean urrunean. Bai. Bueno, itxasuan aurratzian. Estaba? Kobarturak itxirak atemen ja. Bale. Bueno, lasai. Bueno, zeuekoan egokitxuen bizkat, janen goregu bizkat, txintxin bat,
eta tragu hartu baz. Horrigot! Bai, hori da, venga, a ber, txintxin bat ingore guta. Bai, beste bat. A ber, ba, Beste Santi, bat. ontxe zeuana, Eta, Venga. Barale kulturri. eskerrik asko, idurre xabita igotz, eta zuen bakalau de brandaz eta saltza olillo berdiekin indako brandada, oso itxura ona, ez dakigu zeu probatzen eta urrengo probatuko deu, gaztetxiak, Perfecto. eta Engoro gaztetxian ere. Bai. Engoro gaztetxian. Hori ba, hene bat, erixa maitzen da, hori bareu, eta oan, tragoa hartuz mana, zue deskantzatu bizkatxo bat, eta gazen, Santikana, venga! Perfecto. Eskerrik Venga. asko. Oan goxatu, eskerrik asko, bai, Santi, atzaldeon. Bueno, guken gau langostinukin beteko rau, langostinuk. Langostinuk, Euke goziroen langostino batzuk. bai, Arrautza egozi bizkat. Tomati, ipuli, eta gero amenen jau maionesa bat. Esango zuen kolore itzalak garela, kolore tristi, baina bueno. Horire soja bizka botatza goelako maionesiai, ba bueno. Zeo zer desbardin emoteko. Gero gauz tostada batzuk, geuk etxin einako obixaz einako tostadak, eta hemen piper pikillo naparrak. oso ondo, zora harri, Lehengo hausi, sebe honeaz gitxien zikinuko litxaket tabli, engorou kipuli bai, bale? bale, oso ondo. Edarto, hori neuke barakit, bai. kipuli baiteko, lehengo mostu, eta gero planu eraguana behian ipini, eta tra, oso ondo. Ez? Bai. Ai, ondo zorroztu eta gutxilua garo, bai. Biharrako jente birbero eta bizagotzut, orduan. Ni hori izti jertetzen. Hola, gero beragi atzaparra misula, hola, biskat hola, ez horretxeko, baina truko handixenara kutxillu izan behar da zorroztuta. Eta zuze pentsa ez, nik atzaparrek ez dutela bai, ala hola nebaitxeko ala. Hori baro, bai, espero horret, bai, hola ikasten da. Sasoin baten bai, el afilador, baina honez da afiladorik, ya sabes. Afiladori bai zitzen again, kutxillu, jodiu. Bai, zea. Lehen gure hementzat, gu baserrixan, pasatzen bizikletan pasatzen. Horako txistu bajote zoan, da, bizikleta atxien zakan, dinamoekin osi joan zorrostekua, arrixa ora zorrostekua. Bueno, venga, tomati egaitzora hola mosteko, a ber, hor ikusikora ondoragoan zorrostuta, ose. Bueno, eso es de los chinos, eso. Ai, A los chinos, chinuta ez da honi rixeta bez, me cago en zorrotxe gomotzen egin. Ikuture temi, ai. Zer dago ondo zorroste, hori ondo zorrostuta daga. Bai. Famau. Tita. Eta, amazen bibiliko eskopetiaz. Kendu ba minitxakurra. Amen. Baja minitxakurra. Pero una, Bai. Xabita idurri kasari joazen da uste, kasa. langostino bat dutxuko gauz. Manuel, zara? Bai. Oso ondo. Batu ninda ba. Santi, famau, grabatzen da benabe famaure, Ondo, ondo enfokaten dau da. Bai, kamara ona, produzio ona. Plantilla ona. Kairu, baina onak. Bai. Gero zertakazu, arek, hauzen da, ahi izteizela da izena, Masterchef, zein dau besti bedia zarrautara guana kosinerua. Honek, alkondara flamantik eta biltzeuena. Zertzuk? Alkondara, hola, flamantik eta biltzeuena, kosinerua? Txikote. Praka, takazuzo, ze prakari horrek. Porru praketan. Vale. Bai. Porru Ai. Vale, ondo. Ardaua, earra, bai. Vale.
Piper, Zer? zer da, zu wifi-xa ipinitxa? Bai, Aldezu kendu wifi-xa? bai. Hemen pinganillotikan, bai? Bale, bai, izan dit pinganillotikan wifi-xa kentzeko. Oan diesta atzabarragarik uste. Listo. Bai? Bai, A hola, ver. Beto! A ver, hola, Beto. Bai, hobeto hori da jatze seinalia. Bai, Hori. edarto. Ondarto Bueno, esaten nahi modun, satartoru, ondo. Listo. Langostinupe zuritxuzuz. Bai, salto baten. Vale, orduan, zu piper taberratikan, orduan, horixe, piper betiak eskainiko diguzu langostinoarekin, ezta? Vale, oso ondo. Oandak, langostinoke txikitzu, ederto antzian, oso ondo. Eta, bueno, borixen, izan oantxene egoera danontzako latza, eta baina, bueno, gaur kontan, pues eso, tabernaixak, eta, bueno, osteleritzakuek eta, ez, zeuek zostelaren bai, hori nahiko, bueno, egoera gogorra, Honea zegoeriaz, baize pasaren da, Marije, honea zegoeriaz, bueno, martxan zazen bitxartin, bueno, martxan zaz, da biharrin zaz, eta bale, baina, holako amouk, ongertaran amouko historia bateaz, konturatzen gaz, enpresa txikixak eta autonomuk eta ez gazela ixe. Ez gazela ixe. Osea, ati jote zute inun ez da amaik. Eta, bueno, lehen esan dugu emorun, hau pasatakun, laundun birdela, errixai, laundun birdela, gixen laundu, taberneta junen birdela barriro, eta... Tokixan tokiku bat, ni pentsate taberta juningo gala, dinot, porque danot desiatzen gozela. Vamos. Bai. Eta gainera hori kulturalki eta gure euskal identitatean dijo hori, gure sozializatzeko gunea da, claro, bai. Honengo barrautza gozixe horien, pika, bale? Bale, oso ondo. Behatu, lasta, oso ondo, bai, ni pitzatzet, bai dagoela gentia, bueno, etxetik gertatzia, zaten dana... La hostiara, zaina bat, etxetik urtetik. Bai, eta gero, aurrekoan, horrek Facebooken eta badia, mesuak, indako mesu honek ero, bueltak ebiltzen nahi dipitzezoan, bueno, erderaz dipitzezoan ez, baina esan hola bitzezoan, zela, azkenian, zetzen, ez da, bizatezoan, bueno, azkenian, uste konturatu nahiela, ez dala horron beste gustatzetenela niri zerbezia, sino que zenekin hartzen noan, konpainiak geixo tala ebai, azkenian, etxien zerbezia atia tristio dala bezala, como, bueno, hombre, batzuk, etxien baina egizara, hori, lagun arte hori... Horire konversazio bat nik bezero askoa zeukitzen do gaina. Ardau batera tezu gaur, zeu guztua zazen pertsona bateaz da, zeu guztua zazen nin, eta akojonan dira. Eta hurrengo egunin hartzezu ardau bardine, beste bateaz eta gorpuzkera eskazagoaz, ardau guztua batera. Bai, gamixontz, bai, hori da. Azkenian, ganak dakaz, bai bat, eta bueno, horixe, lagun artian egon, bakarrikotia baino ere, dudagabe, desiatzen goz, nipitzatzet. Hori, nipitzatzet gero gainea, hemen, guazela trenea, zer da, hori, trena, esen da, hori, zer da, hola itxen duena, ruso, No sé qué ruso. Montaña Rusi. Montaña Rusi, hauxera.
Maionesa bizka. Jo, guk ere hasieran kuadrian da, lagun artean da, bueno, bideojamai, pintxopoti, eta Jesus ze jai, oantxe bai da, bizarre bai da, bueno. Hasieran bai, bigarren hastia, bueno, gaur, aspalixan, lasaitxuta gordano, bizkat, opra, luzau etxen da, beste bihazte eta, eta beste bihazte eta gero zer da. Bizkatuan nire da nogoz, bortxe, bizkat... Bai, hamen egoeratik txarrenara, ez dakiago lan noiz dan amaieri. Bai, hori eskakintxasun horrek azkenian, zelan, orokorra dan bai, da ez dakigun, guk heldu positibu bai, eta izangora, eta aldik eta betu nien goreu, eta hori dudala beta, bisen mitxartian earki jangeu, jateko barakau, familixere txian do, eta, ez? Azkenian ikustezu hau ez? Bai. Piper, jake maioneset hori botasun da orduan, otzian hori ez da ba? Hau hotza, haure pintxo bat errezetxeko, eta gero ikusi zuen morion, sartutza barrautza gozizeta, ze pintxo bote bata. Pintxo bote baten lortu dagoenara, bai, jenti guztu egatzi, baina ezin jo produktu karo bat emon. Orduan, arrautza gozizaz eta etxen dugu, merketu. Bai. Orduan balengo, piperrak hartu, piperra zabaldu. Bai. Eta, kurioso, bete. Bai ba. Bete, piperra. Bai ba. Kurioso, bete, piperra. Edarto. Vale. Ia, ondo gatzen dizen. Da, honen, nik esango neuke honen pintxune gauza eskazen hauxerala, ez? Honamen, erramintxek eta bestakau, baina bestelanik. Tabernan bageoz, egingo benduke, manga pastelera baten bete. Bai, sartu eta arrefra, ja. Eta bete. Bueno, hola ere eskulana, zu. Oan, eskulanak etxeko sasoian goz, eskulana, tartelana, eta meditazioa, eta pintxau, da irakurri, eta batzu deportiere etxeue, tope, eta... Neupe txendot, Zer, meditazioi deportio, zer? Meditazioi, meditazioi iztaizer da, nik hori. Bazpor paraje harrakazu, meditazio itxeko bai. Ina ine famau, baso galtzaten ina famau, baso beti galtzaten, famau. Iza? Ahor ba. Lehen bezeoz izango zinan ba. Lehen afizionau, baina urtikin hobetu ardau morun. Bai. Baso galtzaten famau ina, Torre mezi luzatu, bai ba. Ojaela ebiltzen begerua famau banu. Zertzuk ibiltzen, ojaeli? Ojaela, bai. Parrilli. Zer da hori? Parrilli. Ojaela parrilli. Nahi entzun da. Honei, euskerasko berbagan asko itxasut ino geza ulertzen, la, eusia kuadru. Ondarrun, ojaela. Ojaela, geure ondarruntxo. Bai ba, dani jakin ez ba, dana beziot jakin, Bueno, gaur gabazoian sartuko zea beste zozerrik azitxe. Bai, hori importantia betire, La sabiduría no ocupa lugar, zete zuen gure atxak, eta razón tiene. Egin tostada geunkazen, da honea zengo bazkanengo piperra bete. Bai, gure atxak zuen esan. La sabiduría no ocupa lugar y la ignorancia es muy atrevida. Bai. Eta holaxera, No hay nada más peligroso en el mundo que un tonto con poder. Y de esos tenemos muchos. Hori ere ara, bai ba. La situación es crítica, esaten da horrei. Gero Houston, beste bat. Zemat eta tontua kargu handixaua. Zemat eta tontua karru handixaua? Kargu. Zertzuk? Karru? Kargu. Nik karru entzu, eta nik aurrekoan irakurri noan, karru korre, tatarrez karruak, cuanto más ruido, más vacío, está, hori bakizue? Bai. Como la cabeza, arek zahat askotatzen honak eta espetza. Utzik, edarto. Hemen da gauze piperrak,
Bai, puesta en escena, vale. Piperbetik, etxineinako obixan tostadakin. Oso ondo, edarto. Obixe etxi ederrara, errezara. Bai. Baina norberan eraben mauko obixe etxi gatxera. Bai ba. Orduan ba... La práctica, ¿no? Zango da. Ahí está. Hordakazue pintxitu errezetxeku, fresko txakolin bateaz jateko akojonanti. Aur ba. Hone merezireu trauska bat. Xabi, zertezu. Bai. Venga, dale ba, ian baia. Ia launok, ikusle maiteok, zuek ere bai. Venga, zikatuta dut deiata. Honengo da mendakat. Nik beti izan dut eta zautzen abenak akixe. Nik hau piperra guen gote, olantxe nijan ze obixak biharrak erra denporan iban. Bakizu zein zan obixan biharrak erra denporan. Goziken du. Gaur egunin gozik ez da gau. Eukitzen du jateko gogu. Bai, hori arrazon. Hori deketa, sasoia. A ber, eta eskaini iguzu zure biste ederre horrek ere bai. Terraze ukuak. Nio, a ber, Laia, hori da. Hor dakau alkolea. Benezi. Alkolea. Bai, akau, ba, alkolea, bale. Bai, ba. Zumaia partiara. Bai, ba. Andator Jose Beitia, txalopiaz. Bai, ba, alkoleako, earki, horroan trafikoik ere ez zeukiko, ez? Bueno, pasan aztinde gitxia, igarten daia, laten da bela, biarri nazirela, gentie bat biarri nazirela igarten. Ba, gurien amak hori zantzoan, egon zan, gitxi otxuta, beti otxutzak gitxira eta oan ja igartzen daia berriz, bueno, ez normalidadea, baina nahiko sarrixo ja, bai. Bai, oso ondo, orduan, jandegu berrandada de bakalau, hartu dugu Mendexan, gaztetxeko Xabita idurren eskutikan, ondoren, eta alkolea gaineko biste derrien hartu dugu langostinos betetako piper betiak, santikin, piperseko santikin, eta oan baguaz, Amaia txalapartaku bana, eta alto de mutrikure ere bai, ambiente gaztainetan hortxen, eta ia, bueno, trausko bat hartuko bidian, Amaia zeuran nagu baz, venga, trausko beste. Join kaminazue. Venga, piper, ia beste bat. Ezazue, ja horrei zehalata, basu altzatzeko zeizentzena famago, osake, dale beste bat. Venga, fuera. Venga, dale hortxe. Hau aldia berra. Eta, Amaia, a ber. Bueno, A ber. Bueno, ni saiatuna zer desberdine etxen bebai, baina nik ez dakat kamara famau eukida moroko piperrek, orduan aldez aurretik prestatute dakat. Oso ondo. Bai, egizera, bizkat ikusteko zeuek zelan prestatu dotein, bueno, da, berdurak alderdi batetik eitxuaz, zanoixi kalabazine eta kipuli, apotxatxuaz, eta gerokun arroza bestaldetik egozidot, eta hori nazta, eta urten dau, ez da ikusten da, zenik eskina txiki baten ikusten da, ez da ikusten da, ikusten zuen. Ontxe, bai? Bai. Hau da arroza esango dugu, berdurakin. Eta gero, etxe sufritu morun, ogi arrailautan biltzezu, eta arrautzatan pasatezu, eta emaitze da, honetxe fritu. Bai. Bai, hau txalapatako pamiluro. Bai. Amaia, igual bizkata atzeo etxeko zezoz aurriei. Baita hon? Zertoz, ordenagailuakin o mobilakin? Ez, ordenagailua, baina nik ustena, eskina oso txiki baten ikustena, orduan urruti ikustenaz. Nik, zer nala,
zu atzeatzeu bizkat. Horrela? Ahí va, Piper zer da Miami, no zer, horro bez de Palmera. Ez de Miami. Momento bat, Hemen, esateitza handikan, zera esaten da? Pinganillotik, argixe pizteko. A ber, bai? Oño, Beto? Bai, ez? Hobeto. Bai, hobeto. Fritu, hau? Bai, bueno, hau de fritu gelditzen dana. Oso gozo gelditzen da. Eta gerokun, bueno, antxoiai bizkat indarra emoteko, jak eurape berandu hau hasi zen egoera hontan, bueno, gauza sensilu, hau dano daki hauena da etxi. Antxoi plaplaen eta piper gorritxu ipini goxan, eta benetan pintxupoteako boka errea da, eta erresa prestatzeko. Hori zer dizu antxoia, zer piper? Antxoi plaplaen, nipetzen dano daki hau laxalan etxen dan, eta gerokun piper gorritxo bat epini, eta, boka erra da. Eta, bueno, baiak antxoi kostaingakoen asti biharrin, eta gero presizuk eitzena, bizkat eurai bultzada bat ere bai emoteko. Eurai keinu bai, bultzada bai. Eta gero, nik izan eti seguru, bat edo, bi edo, bat pesesan prestarik, hiru pintxo prestatioaz. Eta egin zeneti, queso de cabra bada hau, plapla etxe zulebe bai, eta dakar antxoi eta azeituni, oso guzu gelitzen dela kombinazioi, eta gerokun haude, bestia hau, bebai, queso de cabra, baina... Hauntz gazta, zango zan. Bai. Eskerrik asko, zentziaren. Hauntz gazta, baina... Kipuli izan diarrenin karamelizata, kipuli eta zagar gazixe, dakarren naztata, zerbeza pixkat botaten gako bai, pimentoi bizkape bai, eta, bizkate rehoga hor, eta, sabore desberdin bat emotetza bai. Ez da kipula karamelizau. Da kipuli, zagarra, zerbeza tostau bateaz, da, gozu golditzen dabe bai, hemen dakar. Egin duten, sobratzen. Nik ez da ondo ikusten egizan, argixan ez dakizter dan, baina, Ez dan, edo zer, hori, nik oso ematen ez ikustia bainora, claro, ¿mentiendes? Ez zinetela jan, horrek, Urrek sigazuteni, torri zeike, Eskorrak azue, baina ezin, bate probatu. Etorri pinitxe maskarili teomoa metrota erdire. Bakat hori, bai. Bai. Tunelan urtea etorriten izamar botogotzan botogotzut, goitxi bera. Bai, hortzi bili, igual horire, Eta gero mentzako nahi, pasantin, gehatzen baitxe, noa zuaz eta pintxua probatzea zango Neuan esan. Bai, dinot, eta ekun bizkat bai egoeriai behatute, egizera hosteleruk izan ginala lehenengokuk itxitzen, jan 15 itxigen duen, eta, ez ga izango lehenengokuk ireidogona, de hecho, alantxeni da izaten, más bien atzan eta irikiko ku. Bai, azkenak ez baldin badabe, azkaneko restaurantik eta ondion be, zailaua. Baina nitzako hor gerokun datorrena da hor, eta ez kaotikamente pentsata, baina realidade bat ikusitxe, hor mugatuko atxuela tabernetan jenti zenbat sartuko dan, eta horre hongo dala arazo potente bat, zer udidator, batzuk terrazak badakau, beste batzuk ez dakarre, eta horre hongo da bizkat
gerri edo dana, ala. Baina, bueno, egiz esan, niri neuri, personalmente, egoera honek, bizkat pilak ipini iraitxetzue bai, eta injarra atatezut, esadezu, bueno, ez da besteik, aurrea eta biro, eta, bueno, burua bantin, baina impositibo, osea, idea berrizak ataten, eta, bueno, aproba ungot, edo besti ingot, edo, baina, bueno, jakinje, ez dogoela eukiko bape derreza. Ze mugatu eukiko rau zarrera. Eta gero, bebain nahizuet erakutsi, neupe, badakatela, naizta piso baten, bizi piso arrunt baten, bizta oso onata basela. Eta, nahizuet erakutsi, behiratu, itxosu ikusten dutela. Bueno, hori. Eta kalbaxo ikusten dugu. Bai ba. Ez que ez dut ikusten dut. Ez, justuz bestaldia teatzen, baina, bueno, a ver. Bestara, ez que ez da, horritxo zura gau. Hori da. Antabreko handia. Horzir kalbaxo, mire, orduan, ez da, nun batxen urtera. Bai, hori da. Toki poli baten bizi gala, suertez, toki poli baten bizi gala, eta, bueno, a ber, animu danontzako, eta, a ber, bueno, gaiga zen danon hartin hau nahi buelti moteko, bai pentsatzen du nik. Bai, zuk zantezun ere, bai, igual gauzak aldatu, betironea, berrantolatu, bersortu, ez dakinik, zein biako dan. Adibidez, ikusi noan, atzo, ez dakit noiz, porque ez da, atzo, ja teleizua ez da tipin etxene izan. Baina, holan, taberna batzen dola, ez dakit nik horitoriko badan ere, baina bizkata horazan, baina, bueno, aukera bat, metrakilatokin holan, maixaneta eta zozen holan, bananduta, baina, claro, ikusi ba itxezen alkarre, baina ulertzezu zela, kartzetzen bezala bizkatola, pantalla hartu eta laipin itxeta bezala, nik hori ikusten zen, hori torri beharra alda da. Baina, bueno, Santi goziak. Ala, komentazten eurire, Madrideko restaurante famoso ba, ja hasi dela etxen horlako gauza, baina, klaro, segun ze taberna neurri dakasun, horre gauzok ez dotzu merezi behin. Beste inbertsio bat eskatzen dugu ere bai, eta, bueno, nik hor zela izangoa. Eta kion bakuni etaten da behin atzea behori inbertsio joi, kentzeko izango litzateke, se supone, bakuna santo hori etaten badabe. Orduan, bueno, bizkatxo bat ala espektatiba, incertidumbre, eta, bueno, nimuk. Humoreik nik ongo unetan dagaten lema bada asko, humoreik ez galtzi importanti. Humoreik ez dauen galtzen, eta, bueno, humoriaz eta biharra enbiko, hori argi da, biharraz aurrea, ez da besteik. Bai, ez da besteik, hori da. Eta, biperrek zondone, humoriaz, alkar launduaz, eta, bueno, pues... Bai. Amori. Vale, oso ondo, vale. Bueno, asko eskertzen donik hau, aukera hau emoti udalan aldetik, nitzako barrixe da, porque niretzat hau YouTube eta Skype eta sokorroka ona egun guzti. Bai, bizkan, momento kritiko kirego hasieran. Bai, baina, bueno, gente honaz bilatu nahi ingurun eta lagunduzte, eskerrik asko, eta, bueno, lortura udanon hartin ona aiati, eta benetan, eskerrik asko aukera ona txik. Bueno, guarria. Bai. Hemen, tala xaparetik, eskerrik asko da noi, zer desbardinen jau, espaldiko partez. Bueno, naiz de inorreze hone aprobateko, bueno, geure biharra akorda eraizue, barriro, eta, bueno, nahi zueneako hamen egon goazgu. Bai. Muy bien, eskerrik asko mendexatik ere, ondo segidanok, behi alazte ikusten gehan. Hori. Eutzi danok, kaminunez gatzi inor, Ez, danok. Venga. Vale, bueno, bestien ja, Bakat, berrezoi.
Zor, azkenengo trau hartu biheu da, beka. Que guatxi. Orduan, ez daigun humorie galdu. Hori, muy importante. Eta alkar lagundu daigun, eta gora bihotzak eta bera prakak. Epa! Danabez. Ai. Venga, Eskerrik asko. eskerrik asko.